Legebiltzarburu Andrea, eskerrik asko. Gaur ezker anitzak eta Sumarrek ekarri diguten gai hau ez da frivolitaterako gai bat. Zerrikuturik ez du usten horretarako eta espero dugu horrela landuko dugula. Egia da, duela 40 urte, herri honek otani ezetz esan ziola. Herri honetako sektore zabalek ulertzen zutelako, NATOn sartzea, militarismoaren eta imperialismoaren interesekin lerratzea zela. Eta hegoaldeko euskal herritarrek argi utzi zuten zein zen beraien borondate demokratikoa. Aipamen berezia egin nahiko nioke gaurkoan Garaikoetxea lehendakariari. Artean, Eusko Alderdi Jeltzaleko kidea zelarik kontrako bozka eskatu zuelako. Eta uste dut, horrek herrizena eta ikusmira erakusten zituela. Eta zoritxarrez, historiak arrazoia eman digu. Eta arrazoia eman die milaka herritarrei. Porque la población de Hegoalde, que dijo no hace 40 años a la OTAN, ha descubierto que efectivamente se trata de una alianza bélica, ofensiva a las órdenes de Estados Unidos, subyugada a sus intereses, que en nombre de una falsa libertad ha generado una sucesión de conflictos y agresiones, guerras e intervenciones, siempre con el único objetivo de satisfacer los intereses económicos, energéticos y geopolíticos de Estados Unidos. Y basta mirar las noticias de estos días para saber que eso ha sido así y, por desgracia, sigue siendo así. Eta orduz geroztik, NATOk egin duen guztia, ez du egin Euskal Herriko biztanleriaren babesarekin. Ezker anitzak ekarri digun legezbestekoak adierazten du hori egikaritzeko ordua dela. Herritarrek emandako hitza egikaritzeko ordua. Eta guk gaur egiten dugun ekarpena da, Jaurlaritzari dagokiola, herri honek egin dezaken ekarpenik onena egitea. Eta dela, NATO gidatutako estrategia militar baten aurrean, diplomaziaren eta segurtasun integralerako ekimenak bideratzea. Hori da gure herriak egin alduen ekarpena, gure esperientziatik. Baina esan duan moduan, gaurko gai honek ez du frivolitaterako tarterik usten. Mundu gerra batean sartu gaitzakete, bigarren mundu gerratik eratorritako antolakundeak bertan bera geratzen ari dira, haien gaitasun eragina mugatua dago, eta egia da, orain arte potentziek ez dituztela zertan errespetatu, egin dutela bakarrik haien interesekoa zenean. Baina trantzizio garai honetan, Txinaren eta Amerikako Estatu Batuen hegemonia trantzizio honetan, nazio batuen erakundeak badute paper bat jokatzeko. Eta hori da guk gaur hemen defendatu nahi duguna. Energia iturrien kontrola dago jokoan. Venezuelaren kontrako erasoan eta orain Iranen kontrakoan, Hormuzen itxieran eta azpiegitura energetikoen kontrako erasoek paper garrantzitsu bat izan dute hegemoniaren lehia horretan. Eta erregai fosilekiko dependentziaren ondorioak argi geratzen ari zaizkigu. Baina trantzizio horretan badago ere beste gauza bat indarrean dagoena. Kapitalismoak beti bezala indarra erabili nahi du bere orden berria inposatzeko, indartsuenaren legea inposatzeko, eta horrek gerrak areagotzea dakar. Doakiela hemendik gure elkartasuna Irango herritarrei. Guk ez dugu hasten, ez kurdoen, ez balutzeen, ez tudeko komunisten kontrako errepresioa, baina onartezina da Irango herriak pairatu duen erasoa. Eta are gutxiago onartu daiteke azpiegitura elektrikoen kontrako erasoen mehatxua. Argi esan dezagun, atacar militarmente infraestructuras civiles es un crimen de guerra. Lo haga Rusia en Estonia ayer o lo haga cualquier potencia imperial en Oriente Medio. Porque negarle la energía y la electricidad a un pueblo, a cualquier pueblo, es un castigo colectivo que no tiene cabida en la legislación internacional. Quiero aprovechar para enviar un fuerte abrazo al pueblo cubano, que está sufriendo un bloqueo criminal, un bloqueo energético, que desde 1991 los condena a la miseria. Y es un bloqueo que impone Estados Unidos. Hoy, más que nunca, hay que acabar con esta situación, con ese bloqueo criminal. Argia eta indarra Kubarentzat. Bada garaia blokeoarekin bukatzeko. Eta indarren politika inposatu nahi dutenen aurrean, guk badugu gure alternatiba. Bakea eta burujabetza. Euskal Herriak elkartasuna, beste mundu bat posible delako. Ezin dugu jarraitu industria militarra elikatzen. Ezin dugu jarraitu indartsuaren legea elikatzen. Eta joku araugarriak dituen nazioarteko orden multipolar bat defendatzen dugu guk. Eta NATOk ez du hori bermatzen. Segurtasuna ez da armagintzaren eskutik etorriko. Gure segurtasuna bermatzeko ezinbestekoa da urkoaren segurtasuna bermatzea. Ezin dugu ulertu Europar kontinentean bakea eta segurtasuna egongo direnik, OTANen jarrera kontutan hartuta.
Eta oraingoa baino asko zilunagoa izan zen garai batean lortu izan bazen Helsinkiko prozesuaren bidez, uste dugu gaur egun ere posible izan behar duela. Helsinkiko akordioek gauza asko esaten zituzten. Artean, eskatzen zuten ez erabiltzea bortizkeria edo bortizkeriaren mehatxua nazioarteko harremanetan. Eskatzen zuen bide baketsuetatik konpontzea egon zitezken gatazkak eta eskatzen zuen herrien arteko eskubideen berdintasuna eta determinazio askea. Eta uste dugu hortik etorri daitezkela konponbideak gaur egun. Gaur gaurkoz, Trumpen administrazioa eta Israel segurtasunaren eta oparautasunaren etsaiak dira. Groenlandiaren kontrako mehatxuak egiten dituztelako, Iranen kontrako erasoa abiatu dutelako, eta honen ondorio ekonomikoak guztiok ordainduko ditugulako. Eta zer esan Israelen inguruan, min ematen digu Palestinak. Uste dut asko esan dugula, baina beste behin ere errepikatu behar dugula. Eta argi dago, Trump administrazioarentzat NATO ez da elkar babeserako aliantza bat, bestela ez lituzke bere aliatuak mehatxatuko, bestela ez lituzke planak egingo, aliatuak erasotzeko, bestela ez luke idatziz jasoko, eskuin muturra indartzeko prest dagoela, Europa osoan zehar, Europar proiektuaren kontra egiteko. Eta aipatu dezagun Trumpekin beste kontu bat, horren beste hitz egiten dugu egun hauetan Rotaz eta Moroiz, NATO hitz egiten dugula, ezin ditugu bardeak ahaztu. Bardeak ez dira kanpo de tiro bat izan behar. Bardeak gure herriaren aberastasun bat dira eta babestu behar ditugu. Eta argi dugu, bardetan probatzen dituzten armak, haien gerrak elikatzen dituzte. Beraien gerrak gure miseriak direlako. Gerraren ondorio ekonomikoak klase herritarrek ordaintzen dituztelako. Gasolinaren eta argiaren igoerak herritarrek itotzen dituzten bitartean, enpresa energetikoek mozkin eroriak pilatzen dituzte. Eta ez da onargarria, que algunos y algunas hagan negocio en base al aumento del precio de los carburantes y de la energía, porque esa guerra la estamos pagando todos y todas. Eta OTANen gerra imperialistek miseria besterik ez diotela ekartzen munduko herriei. Eta gu, hemen gauden guztiok, gure herriaren eta herritarren interesei zor gatzaizkie, ez beste inoren interesei. Eta kasu honetan ez soilik NATO, Europar Batasuna ere etxekalteari da. Utzi diezaiogun Europar Batasunari apelatzeari eta gure itxaropenak Bruselako despatxo bateko teknokraten lepo eskegitzeari. Bestela, gertatuko zaigulako. Von der Leyen adierazpenekin batera, multilateralismoa kondenatuko dugula. Eta Amerikako estatu batuen morroi bilakatuko garela betirako. Eta hori ez da gure herriaren mesedetan aritzea. Eta hori ez da munduko herrien mesedetan aritzea. OTANen, imperialismoaren eta gerraren aurka, herrien burujabetza eta autodeterminazioaren alde, eta planeta osoko aberastasunaren banaketa justuaren alde. Gerrarik ez, OTANi ez, baseei ez, ezin dugu onartu mundua gerrara kondenatzea. Ezin dugu onartu potentzien nuklearren buelta, herriak kondenatzen dituelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko Zulaika jauna. Zuzenketarik aurkeztu ez duten taldeetara pasatuz Mistoa Vox, Martínez Andrea.